Afaria. Eta postera? Ba, begira, postre betera, gazta goxu bat ekarri zuen. Monan, nola egiten da gazta? Gazta nola egiten da? Ba, begira. Hemen nago zuen gainean, muzki argitzen beti goizean, zein jartiko ditu izpirak. Ez pentsa direnik bombilak, la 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 la. Eguzkiaren laguntzakin, berde prestota sendoatik, mendi tontorrak ondo estaliz, animalien jakizanik, la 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 la. Artaldean denok batera, gozerarenean belarrean, bapo gelitzen rio bularrean, la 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 la. Ardiak zaindut baserrian, ez nago xoa lortu nahian, urratzetik tira eta tira, horrela egiten dut begira, la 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 la. Behin ez nagutia jasata, bajoa eta barbota, denbora pixka bat pasata. Azteko prez daukagu gazta, la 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 la. Baina guztiak desberdinak ondoaren jakin dezaten, etiketa diegu jartzen, la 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 la. Lekuz ditara ikisteko, kamilatu bitarteko, gazta beti gora eta bera, lehenengo sartu gero atera, la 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 la. Dena ekartzen dutenean, jarri behar da eskaparatean, salde dago prezionean, tuntun erosten ez duena. La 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 la. Gazta bestera noanean, prezio eta kalitatea, gazta bestatzen naiz trebea, hau da bai denetan onena. La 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 la. Amuaren etxen gaudela, babarnak eta okela, bukatzeko beti bezala, gazta honen adu atera, la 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 la. Eta hola egiten da gazta. Ulertu ez duen? Yeah.